Hau da, Ernauteneko Borda, Elizondoko baserri bat. Hemen sortua naiz eta beti baserritarra sentitu naiz, baina egia da ni nire bizian ez dela beti nire ogibidea hau izan, ez? Baserri munduan sartu nintzen, porque beti baserritarra sentitu naiz, eta gainera, nola sentitzen nintzen baserritarra, pentsatu nuen lana baserrite bizitzea. Gero gertatu zen ere bai, etxean izan ginuen tristea gogorra, ez? Nire ana izena gaixotu zen, gaixotasun larri bat, eta orduen ere biziari ekiteko ikuspegi hau aldatu zen, ez? Orduen erabaki nuen bai alabaik gustoko nuen gauz betian lanean segitu behar nuela profesionalki. Belarretan nahitu naizela eta gero bola batzuk ere intut mugitu, baina etekinani atatzen dio animalei, ez? Hori da animalia bazkatzeko. Orduen bi mota ditut, ardiak, latxaburu beltzak, eta hemen ikusten duzen bazala euskal txerriak. Bertako arraza bat. Hotxe die Ernauteneko xerriek. Arraza euskal txerri. Hau bertako arraza bada, hemen Baztan, Bailara eta Erro Bailara tartean badago eremu bat, Kintoa izenekoa. Baita ere hartzen du Baxe Navarra eta Xuberoa, eremu handi bat. Aintzineko mendean ja desagertzekotan egon zela. Eta hor aldudeko Pierre Oteiza eta hango baserritar batzuk 1980 aldean erabaki zuten txerria nola bertakoa zen eta desagertzen ari zen, behar zutela nola baitere berreskuratu. Eta beraiei esker gaurko egunean iparralden badago zentso polit bat eta hegoalden ere badago kopuru polit bat. Euskal txerriek baditu ezaugarri batzuk, ez? Beharri oso handia dituzte, gero mantxa beltzak, ez? Behartuzte, hemen ikusten duzen bazala, batzu badie bi eta bertxatzuk hirukin. Mantxa bat, behar dute purdi gaina ikusten duzen bazala, puztena eta dena beltza, eta bertze mantxa muturra, burua, beharriak eta dena beltza behar ditu. Eta gero hirugarren bat mantxa duenak, hori izaten da normalki bizker gainean. Albada, ez da denetan posible, baina albada hankak belaunetik behiti behar dute xuriak eta bularra ere bai, xuria. Arrazunek kalidade oso ona duena aragian, baina kalidade hori ere ematen zaiola segun ze modelo erabiltzen den azteko txerria, ez? Txerri mota hau ez da granjan azteko. Aragiaen kalidadea bakatzen da kiston pila. Hor behar dute denbora, azkenean txerriok izango dituzte ja 14-15 hilabete. Behar dute eremua, bakoitzak hemen errendezagun baituela minimo 300 metro kuadratu, eta ez edozein eremu, ez? Ikusten duzen bazala hemen badago belar asko, gero egia da udan eta gutixau izaten dela, gero urrian aiatzen dire kesi ezkurrak, kesi gaztainak, eta beti txerri hau aire movimentuan, eta gainera bertako gauz bat natural bai jaten. Eta gero ikusten duzen bazala, bai ere ematen diogula pentsu bat, ez, egunero. Joseba, hau da nire lanaren fruitua, eta hemen muestra bat, ez? Zer duten, ikusten duzen bazala, urdai azpikoa, artekia, saltxitxona, txorizoak, xolomoak eta gero pateak. Patea, kanpaina deitzen dena, gibelekin egina, hau frantzien txitxon, gu txitxarron bazala deitzen dugune. Eta hau, ez da honiz ikusten hemen, baina da, odolkia potetan, ja prestatuta dago eta egia da badu manera desberdina aprobetxatzeko. Txerriketaik aparte, ditut ardiak ere, eta ardia bildotxa saltzen ditut, eta gero esnea ere bai, ardia jaizten ditut. Hemen muestra bat. Eta esne hau joaten da erronkariko sormarkako gazta egiteko. Eta kamisetak esaten duen bazala, ez? Eutsi baserriari eta honegin. Eta banoa ardi lana egitera. Horrek ez du esperatzen.